Maia eta Marti 11. atala. Jean Daugé estadioan. Larun bata da. Martik eta Maiak lagunekin dute hitzordua Jean Daugé estadioko sarreran. Arrastiri honetan Baionako abiron delakoa Tolosako errukbi taldearen aurka hariko da. Milaka jende hurbiltzen ikusten da, guziak zuriz eta urdinez apaindurik. Batzuk adarrak eta soinu tresna bitxiak ekartzen dituzte, kirol zelaia animatu asmoz. Zaratak, kantuak, oihuak nahasten dira, ikusleak beraien eserlekuetarat zuzentzen diren artean. Potxoka ere hor dago, belardiaren erdian, keinuka, jauzika, pumpaka giroa berotzen. Hiriko taldeak gaur denen animoak beharko ditu munduko ekiporik hoberenaren kontra lehiatzeko. Eta irabazteko. Maia jarri da bere adiskideekin. Marti, holdeak urratuz garagardo bila joan den bitartea. Laster elkartu dira eta berehala abironen himnoa ozendu da, jendeak zutik, eskuak bihotzean pausaturik, abestiaren erritmoan, jokolariak bata bestearen atzetik zelairatzen ari direla. Baionarrak ederki borrokatu dira, eta harrigarria balin bada ere, Tolosako piztiak garaitzea lortu dute. Gorri beltzak buruak apal sartu dira jantzi geletarat. Sustengatzaile zuri urdinentzat aldiz, besta hastera doa, garaipenaren pozez beteko baitira Baionako karrikak eta ostatuak. Agur, agur, abiron Baiones ekipoari.